Egunon guztioi, eta gaurkoen 2026ko Carmen Jaietako kontzartuen egitaraua aurkeztuko dugu. Aurten be, Amorebieta Etxanok musikaz, kulturaz eta herri giroz betetako jaiak bizitzeko aukera izango dau. Carmen Jaiak, o Carmenak, urteko hitzordu berezienetako bat dira gure herrian. Egun horreetan, kaleak bizirik egoten dira, plazak jentez betetan dira, eta herriak beste erritmo bat hartzen dau. Jaiak alkarregaz gozatzeko, kalean egoteko eta herri moduan daukagun izaera indartzeko aukera dira. Horregaitik, kultura eta musika ezinbestekoak dira jai honetan. Kulturak herri baten nortasuna indartzen dau, pertsonak urreratzen dauz, eta belaunaldi ezberdinen arteko loturak sortzen dauz. Kontzertuak kaleetan sortzen dan giroa dira, lagunekaz eta familiekaz partekatzen diran momentuak dira, eta urte osoan gogoratutako diran bizipenak dira. Horrez gain, udalak proposamenen aukerak eta zaindua egin dau, gustu eta din guztietarako 20 emonalditik gorako egitaraua osotuz. Aurten be, publiko eta gustu ezberdinentzako proposamenak izango doguz. Izen ezagunak izango dira gurean, El Drogas, Txenoa edo Rupel Ordorika kasu, baina bereziki azpimarratu gara dugu tokiko artistek izango dabien presentzia. Herrian talentu handia dago, eta jaiak aukera bikaina dira bertoko sortzaileei ikusgarritasuna emoteko eta euren lana herritarrekaz partekatzeko. Tradizioak be izango dau bere lekoa, Zornotzako musika bandaren emonaldia eta txistularien alardea, lako hitzorduak gure kulturaren eta herri izaeraren parte dira. Izan be, jai honek modernotasuna eta tradizioa bustartzen dabez, eta hori da Carmenen indargune handienetako bat. Horregaiti guztiagatik, Zornotzar guztiak gonbidatu gura doguz, ustailaren 15-etik 27 kaleak musikaz, kulturaz eta bizitzaz betetzera. Jaiak alkarregaz gozatzeko, oroitzapenak sortzeko eta herriaz disfrutatzeko aukera paregabea dira. Bueno, nik ez dute zebez prestatu, bakarrik esatea hori, plazerra dela Zorrontzan jotzea, herrian jotzea, pentsetan dut beti egon dela Zorrontzan rokoki dugula presentzia jaien programan, eta hori, nik duela, lau urte jarraian, erromeriaekin beti bilizan gara, herriko erromeria guztiek jo izan gendun, eta orain bakarka, osalako egunak egotea, pentsatzen dut garrantzitsua dela. Baita ere, gitarau aldetik beti Zornotzak egitarau oso nadeko, kulturalki ez bakarri jaietan, aparte, eta hori, oso pozik, eta begira, hori egongo gara, animatzea jendea etortzea, eta ni pentsatzen dut, herriak gero erantzuten dauela, eta plaza beteta goten dela, orduan, hori da, esan dezakidana. Bueno, ze musika egiten doan, esango neban pop rocka dela, ukitu elektroniko batzuk, baina lehengo diska badala danetari deko, lehengo diska bat izanik eta ni erromeriatik nentorren, orduan, bueno, baina hori, pop rock elektronikoa, hori animau izango da, eta hori ningun benetzen jendea, kantu bat ezagutu barik be, ondo pasau aldala, eta bertzinho batzuk ere ingotez, baina kontzertua oso dinamikoa izango dela, orduen hori.